Eta hemen daukagu nekazaritza. Hemen daukagu nekazaritza. Gaztela León, Castilla-La Mancha, eta hau da nekazaritza. Gero, bestalde batetik daukagu, eta honen barruan, zer hau da, inpaktu kategoria guztia kontuan hartuta, eta gero daukagu kutsatzaile guztiak, baina hemen daukagu amonia, fertilizanteak. Amonia. Fertilizanteak. Hau da, pasada bat. Vale? Eta hemen daukagu abeltzaintza. Eta hemen zer ikusten da? Hori, Katalunia, Txerriak, hemen, Gaztelan ere, Zamora eta bar, Murzian ere izugarrizko kabaiak daude, bai? Eta hemen, hau zen nekazaritza, Araban, hegoaldean hori inpaktu handia. Hau ikusita, nik pentsatzen dut, zereal solo batean, hori nekazaritza kentzen baduzu eta sistema fotovoltaikoa jartzen baduzu, ni seguru nago ingurumen inpaktuak hobetzen direla. Osea, gitxienez, demore ematen badiozu, ara tximeletak itzuliko di. Eta bueno, hau da... Gorka jarri izan ezu impactua, baina garraio bideen impactua lehenko jarri duzun hor. Hori, urrengoa. Bestea. Bestea. Hau da... Urrengoa? Hori. Industria. Zer industria dago Maroko iparraldean, Argeria iparraldean eta Tunezen? Osea, hainbeste gorri dago, Estado Espainolan o Frantzia hainbeste gorri dago. Baina, urdina daukazu, Bueno, a ver, kontuz. Kolore hori da, magnitude orden bat azpitak. Zeka, hau da gorria, gorri baino gehiago, hau da, gorriz daukagu 10, eta ja lagaina da bat. Orduan da, baina, ematen du, impactua askoz barria duta dagoela, txikiagoa, baina difusoagoa. Eta, ikusi beko genuke... Gero, kao, agian, datu base barruan dauden datuek ere, sesgoa izango dute. Hemen, badago beste kontu oso kurioso bat, eta nola da posible justu kolorea aldatzen dela, hau da Polonia eta hau da Ukraina. Orduan, segurazki, bino. Baina, hau da, printzipioz hau da, datu baseak ematen duena. Eta da erreferentzia, kontuan hartzekoa, gero, interpretatu, prozesatu, guk momentuz egin duguna da, balandu eta eskuragarri jarri. Eta gero ja bakitzak, ikusi beharko du, jarrituko dugu horren interpretazioa hobetzen. Eta nik uste dut, horrekin... falta zaigun beste... falta zaigun, baina Gorkak esan duena, datuak eskuragarri jarri, monitorizatu, eta hori lehen nik aipatu daren ari da oso importantea dela erutzen zaigu eskuragarri jartzen ditugulako jendartearentzat edo webera bertatu nahi den edonentzat informazioa da, eta nahiko informazio prozesatua. Gero, hortik analizia burutzeko elementu bat da, input bat da nolabait esatearren. Beharko genuke jakin, hemen barrikan da, zer gertada, adibidez, edo beste toki batzutan, baina bai uste dugu dela oso informazio baliagarria eta interesgarria, eta batez ere oso askotarikoa. Esan nahi dut, sektore asko dauzkagu, lurralde eskala ezberdinak dauzkagu, Europa oso dauzkagu, batez kamsenak, osatzen du apur bat, EPRTRek zeukan utxunea, eta adierazle sintetiko bat egiteak, ere osatzen du lehenagotik zegoen utxunea. Hemenik aurrera zer? Gure ondorengo pausuak edo izango dira nolabait esaterren informazio hori, ingurumen informazioa dela, informazio sozioekonomikoarekin uztartu eta lotu. Eta horretan hasi gara nolabait esaterren. Daukagu beste artikulu bat non ikusten da
bigarren horretan, Europako jartzen dana hiri inguruetan, functional urban areas, dira olako nolabaiteko metropoli inguruak, guretzat hurbilena Bilbo handia izango litzatekena nolabait esatearren, eta badaukago analizia ezberdinduta FUA deritzon hori eta FUAtik kanpo. Alegia, FUAtik kanpo, hiri inguruetatik kanpo, nekazaritzak pisu handia du. Eta pentsatzekoa da, hirigunen edo metropolien inguruan, batez ere garraioak, eta energiak, eta industriak alakoek pisu handiago dutela. Orduan, hor saiatu gara egiten alako eskualde ezberdinen tipologia bat. Nola baiteko artikulu horretan ikusteko hori nola hurbil genezeken, Europa mailan, ez? Eta, hirugarren artikulu batean ere ari gara lantzen eta egin duguna izan da alde batetik ikusi ze disparekotasun daude ingurumen inpaktuetan. Ekonomian, disparekotasunak errentaren banaketan dauden disparekotasunak neurtu izan dira, geroz eta gehiago, nik usen nuke 20 urteetan hori nolaiteko debatean sartu egin dela apur-apurka joan dela, egin dugu saiakera bat, ingurumen inpaktuen disparekotasunen horren neurketan. Eta lotu, errenta per capitarekin, eta pobrezi tasarekin, Europar Batasunan dagoen arope deritzon batekin, edo pobrezian geratzeko arrisku tasarekin, eta, lortu ditugu lehenengo emaitza batzuk, ez. Eta apur bat gure bidea, izango litzateke, saiatu uztartzen ere, alderdi sozioekonomikoekin, eta horiek izan dira, lehen urrats batzuk. Eta hori apur bat buruan duguna, etorkizuna begira, edo ondorengo hori, gehi, web horri aldea mantendu. Ez dala erraza, horrek lana dakarrelako, eta finantziazio iturriak ere beharko ditugu, eta hori mantentzeko, serbidoreak behar ditugulako, eta hori apur bat hortik joko dugu ondorengo hilabete, noiz arte eta zenbat, baina apur bat hori da helburua. Hau da Bilbo metropolitanoaren inpaktuen bilakaera. Eta hemen gauza erraro bat ikusten da, Bilbo metropolitanoa, gero mapa erakutsiko dut, da Bilbo metropolitanoa FUA gisa, Europako planifikazioan, heltzen da, Burgosen sartzen da eta Kantabrian ere oso handia da. Eta horren baloan ere... Bilbo, claro, hori da. Hori normala. Eta piko da geuk detektatutako akatz bat. 2020an, badakizue, Boroan ziklo kombinatuko zentral bat dagola, eta erreportean akatz bat egon zan, eta CO2 isurketak biderkatuta egon ziren, eta 300.000 tona erreportatu beharrean, erreportatu zituzten 3 milioi. Eta hori agertzen da EPRTR-en, eta honetan ere agertzen da. Akatsa. Hemen ikusten da adibidez... Datua zegoen txartu. Batzutan akatsak egoten dira eta... Adibidez, Euskal Herriko kalkuluan zuzendu genuen, baina hemen ez dago zuzenduta, gazten bazara zuzentzen, baina, itxen ez detektatuta dago, akatzpilo ikusi ditugu, beste alde batetik ikusten da, hori, desindustrializazio prozesua, nahiko sakona izan dela eta konstantea. Eta, energiaren ikuspegitik jaitziera pizkatxo bat egon dela, baina ez hainbeste, garraioan ere jaitziera motela egon dela, eta nekazaritza, Bilbao metropolitana ez dagoela baieta hemen, mapak, mapak ikusten ditudan. Hori izan apur bat, kontatzeko genuena, Gorkak mapa gehiago kargatzen dituen bitartean, ez dakit beste galderarik dagoen, edo karpena, komentarioak, edo bota
botalaz. Nik badako galdera bat, enpresa handi horietaz, azken baten enpresa handietan bakarrik egin da neurketa hori, ezta? Esan dozuenetik... Perreterrea. Perreterre, ezta? Hori neurtzeko, enpresa bakoitzak egiten du neurketa, ala badoaz erakundeetatik, ara ikuskari batzuk eta... Zan dugu, eta bueno, ez zepidea garretasun maila dauka. Industria handien registroan, EPRTR-a, industriek egiten dute reportea. Industriak. Eta kasu batzuetan, akatz nabarmenak daude. Bueno, nabarmenak bider 10 edo bider 1000 daudenean. Horiek nabarmenak dira. Akatzak ala datu faltsoak pasatzen. Bueno, kasu honetan egi dago akatzak diala. Ez dauka zentzuri... Bider 10 edo bider 1000. Hori bai. Orokorrean. Baina, adibidez lehen ikusi dugu, behitu, ez agite konturatu, baina, a ber, non dago, honetan. Hau da, Espainia, behitu, hemen, behitu, furanoak. Dioxina eta furanoak. Sektoreka, País Vasco, a ver, nola da, País Vasco, a ver, nola egiten dut. Posible berriak, a ver, ez lehen, behitu, ez,